Solasaldi ereduarekin pentsatu dugu, galde erantzunik gabe, galderak asko daudelako eta erantzun bakarreko galderarik ez delako izaten arlo honetan. Horregatik solasaldi formula eta ekarri ditugun pertsonak bistan denez eskarmentu handikoak dira ekintzailetzaren munduan. Kurrikulumak aipatzen hasiko bagina, goiz erdia joango litzaiguke, beraz, labur-labur aurkezpentsoa egin, galdera bana egingo dizuet hasteko, baina gero ondoren elkarrekin hitz egitea gustatuko litzaidake, beraz hori eskatzen dizuet ere, galde erantzunik gabeko solasaldia hizketarako aukera franko ematen duen kontua izanike. Paul Itziaga, Adegi Ekintzaileen Foroko kidea da, 20 urteko esperientzia oparoa du, ikasketez abokatua da, elkarteen ehunean bereiziki jaioa, esperientzia handikoa, maila askoko zerbitzuak ere eskainiz arlo horretan, bai geurean eta baita ere nazio artean. 2012 urteaz geroztik, Adegi enpresarien elkartetik dihardu, zeregin horretan bertan, sektore elkartetako zuzendaria delarik une honetan. Paul, hasteko, esango genuke ekintzailetza modako gaia ere badela, eta insistentzia handiarekin zabaltzen ari dela gizartean, esango nuke gazte jendearen artean bereiziki, eta zenbait kasutan irudipena daukat, ia laneratzeko aukera bakar bezala aurkezten zaiola. Gogoetan nahi nuke horren inguruan, zure ustez ekintzailetza nun kokatu behar da gazteen lan aukeren artean? Bueno, egunon dan hori, eta lehenengo gauza eskerrak eman dan hori, bialdutako gonbidapenagatik. Galdera horren inguruan nik esango nuke izan dudala bai, nolabaiteko moda bat inguru hontan. Moda bat egondu da eta orain dela denbora gutxi ematen zuen ekintza inguruan espasan hitz egiten, bueno, kanpo zinala. Orduan, alde hortatik nik esango nuke moda bat egondu dela. Baina askotan modak gauza honak ekartzen dituzte. Moda horrek nolabait egin du erakunde batzuk, entitate batzuk eta agente batzuk orain arte agian ez zeudela oso gainean ontzat hartu dutela eta indarrakin hartu dutela. Eta orduan hori moda izan bada eta emaitza horrek ekarri baldin badu nik ontzat hartuko nuke. Hori alde batetikan. Bestalde, nik askotan agian egiten dugu harreman handia ekintzaile izatea eta gaztea izatea. Bueno, nik uste eztabaida horretan esango nuke gazteak direnak dira enpresak. Ez bakarrik ekintzaileak. Nik uste danentzako aukera da enpresa bat sortzea. Eta orduan, bai izan leike gazteentzako aukera bat lan munduan sartzeko, baina nik ikusiko nuke enpresa bat sortzeko aukera dela. Eta bestalde, moda horren emaitza izan du da, nolabaiteko eszenario berria dakagu, agente gehiago, ardura hartu dutenak, eta orain beharko genuke danen arteko lan bat, kolaborazio bat, eta indartu konexio hori agente guztien artean. Gai asko utzi dituzu mai gainean, gero heldu egingo diegu banan, baina aurkezpenekin jarraituko dut, eta lehen galdera horrekin. Mikel Oromengoa, BAC Mondragon, Business Acceleration Centereko arduraduna, taldearekin lotuta, Mikel, 1985 urteaz geroztik, Fagor Sistemasen bitartez, taldeko hainbat kooperatiben prozesuen berrikuntzarekin izan duzu bereiziki hartu emana, eta 2010 urteaz geroztik korporazioko negozio azeleragailuaren ardura. Ekimen berriak abiatzeko zerreginarekin. Askotan azeleragailua entzuten dugunean, ez dakit oso ongi ulertzen dugun zer den azeleragailu bat, eta ez ote duen iradokitzen horrek berak motel dagoen zerbait bizkortu beharra, ez da? Egun onden hori, ondo entzuten da, ero? Bai. Bueno, esan beharra dago, guk izen hori hartu genuela, bere garaino, lan dela 6 urte, Kalifornian
modan jarri zen, konzeptu bat zela, ez? Baina, gure, azkenean, gure eguneroko lana oso zehatza da. Jakingo duzuen, Mondragonen dibizio dotaz salketuta daude, eta orduen dibizio bakoitzean, eta bakoitzean egon daiteke, eta badaude, baina diversifikazio arduranak eta ekintzaile egiturak, ez? Baina gure lana oso zehatza da. Gure lana da, elkarkidetzaren bitartez negozio berriak sustatzea. Hori izan nahi du, hainbat gauza egiten dugula urtean zehar, hilero ekimen pare bat, hiru faktore batzeko. Bata da, idei onak, bigarrena da, ekintzaile bat lortzea, eta hirugarrena da, gutxienez bi enpresen artean, adostea ekimen hori aurrera emateko. Azelare konzeptu hori, guk barneratu genuen, abiada handia behar genuela negozio berriak sustatzeko. Baina egin dugun irakurketa ere izan da nahiko zehatza, gure erara. Egokitua. Beñat, Irasuegi, Talaioz etxetik dator, nekazal ingenieria zara, hasteko ja harrigarri xamarra izan daiteke, baina esango diguzu. Gaur egun ezagutza eta teknologia libretan eta ekonomia kontuetan aditua esango dugu. Bereziki ekonomia sozial eraldatzailearen arloan. Beraz, beste ekintzailetza esparru bat izan daiteke hori. Duela 4 urte beste bi lagunekin batera Talaioz kooperatiba sortu zenuten, eta zuzen ere horretan laguntzea da talde horren helburua ekintzailetza eta enpresa eredu berriak ere sortzea horren inguruan. Olatukop sustatzeko eta interkooperatibismoa ere nolabait pizteko helburu horrekin, eta okerrezpanago 25 enpresa eta elkarte saretzen ari zarete une honetan. Jarduera ekonomiko enpresarial tradizionalatik harago, ekintzailetzak zure ustez zer eman diezaioke gizarte eraldaketari? Hasteko esperientzia pertsonaletik abiatuko naiz, ez guk gure kooperatiba sortu genunean, egia da, arazo desente aurkitu genitun kooperatiba sortzeko. Nolabait, hemen Euskal Herrian ez kooperatiba oso edatua dagoen forma juridikoa izan da ere, elementu guztiek bultzatzen gintuzten beste enpresa mota bat egitera. Kooperatiba ezen momentu horretan nolabait modan zegoen kontu bat, ez? Nahiz eta ekintzailetza modan egon. Nik uste hori, ez? Kontu zei behar da, aipatu den horrekin, ez? Moda kontuekin. Nik uste enpresa sortzeko ekimenak egiten baditugu, epeluzeko ikuspegiarekin egin behar ditugu, ez moda kontuekin, zen orain krisi, azken, guk nik behintzat bizitu duten krisi sakonenean ekintzailetza modan egotea, nire ustez azkenean da, sistemak ez dunean ematen nahiko lan jendartearentzat, modan jartzen da nolabait ardura pertsonengan jartzeko ez orduan. Ondo dago proiektu berriak, proiektu ekintzaileak egitea, baina horiek nolabait territorioarekin txertatuak egotea garrantzitsua eta epeluzekoak izatea, ez? Eta hortxe aurkitu ginen, inongo laguntza berezirik gabe, eta kooperatiba bat egin nahian orduan ikusi genuen beharrezkoa zela ekintzailetza beste modu batera ikustea, eta mahai gainean jartzea ekintzailetzarako beste eredu bat. Territorioarekin lotuagoa, territorioari onura gehiago emango dizkiona, kolektiboa, sarean osatua, eta hortan gabiltza, ez? Bai ekimen propiotik, baina berehala gure kooperatiba sortu eta berehala kooperatiba garenez ikusi genuen obligatorioa zela ere interkooperatibismo sare batean parte hartzea. Eta momentu horretan zeuden interkooperatibismo saretan tokia ikusten ez genunez, eraki genuen beste hainbat elkarte eta enpresarekin interkooperatibismo sare berri bat sortzea. Zen, azkenean, epeluzeko ekimenak egin nahi denean, alboan jende gehiago, ekimen gehiago izatea bere bizikoa da, eta hortan gabiltza. Nagore Ardantza, Crecer Plus inbertsio gilen sareko ekintzaileen arduraduna zara orkestran. Gazte enpresa ekimeneko monitorea edo mentorea ere bai, eta baita ere ekintzailea zuzeu izan zara. Enpresa bateko eta biozientzietako enpresa bateko zioa izan zinen, 2004 urtean buelta horretan.
Kudeaketa ardurak izan dituzu, beraz, zeure proiektuan eta orain laguntzen ari zara, zeuen gana etortzen diren bestelako proiektuekin. Ekintzailetza esaten ari gara, hitz bakarra da, baina errealitate oso anitza hartzen du bere baitan. Ekintzaile esaten dugunean, jarri diogu lehen da biziko etiketa, baina hortik behera dana nabardurak dira. Nola definituko zenukezuk ekintzailetza? Eskatuzkero definizio bat, badakit erronka dela eta ordu honetarako ez makala, baino... Lehenengo eta behin, mila esker gonbidapenagatik eta hemen egoteko aukera emateagatik. Ez dakit definizio bat dagoen, ekintzailetzaren definizio bat dagoen. Nik zure galderak jasotzen dituenean eta ereduei buruz hitz egiteko hausnarketa egiten hasi nintzenean, nire ikuspegitik nik bai ikusten ditut ekintzailetza. Nik bai ikusten ditut ekintzailetza eredu ezberdinak. Halako mundu zabal bat da, moda kontua komentatu du Paulek eta komentatu da hemen, ez dakita inbeste moda dan. Nik uste dut gehiago dela behar izan bat, gizarteak daukan behar izan bat, azken baten norberaren iniziatibak kanpora ateratzeko eta baita lan munduan sartzeko aukera bada. Eta gainera historian zehar eta Euskal Herrian ni gogoratzen dut Iñaki Peña irakasleak, profesoreak unibertsitatean aipatzen zuen balea harrapatzera joaten zirenean gure arbasoak ekintzaileak zirela, eta gainera berak kasua eredu bezala ipintzen zuen, orduan, historian zehar nik uste dut hainbat ekintzaile eduki ditugula edo ekintzaile eredu eduki ditugula. Orduan, ereduetara bueltatuta nik ikusten ditut bi eredu, edo ekintzailetza inguruan bi sistema bezala, ez? Niretzat alde batetik dago hazkunde esponentziala ez daukan ekintzailea, hau da, bere zerbitzua, bere burua zerbitzu bezala eskaintzen duena, bere produktu bat nolabait garatzen duena, baina ez daukana halako hazkunde esponentzial bat, ez? Eta gero beste alde batetik startup kontzeptu hori edo, eta hor bai daukazu talde bat, normalean talde bat, baina era berean hazkunde esponentziala egiteko aukera daukan eredua, ez? Orduan nik ez dakit hori ez da definizio bat berez, baina bai ikusten ditut apur bat mugatzen joateko bi aukera horiek, ez? Eta gero bi aukera horien artean sektore ezberdinetara dedikatzen dira, enpresa handiak bezala, ez? Eta arlo soziala jorratzen dute edo beste sistema batzuk edo beste sektore batzuk lantzen dituzte. Hor geldituko nintzen. Baize, eredu desberdin horiek bereizten ez baditugu batzuetan nahasmendurako ere izaten da, ezta? Eta mahai gainean jartzen ditut gaiak elkarrekin eztabaidatu ditzazuen, ze gizarteak, zuen ustez, gizarteak ulertzen du zer den ekintzaile bat. Ekintzailea abian, bere ekimen propioa abian jarriko duena, diozun bezala nolabait hori gradualki haunditzeko helburuarekin, ala helburu gabe, danak zaku berean sartzen ditugu. Eta oro har esango nuke ekintzaileak gustatzen zaizkigula, eta enpresariak ez horren beste. Nolabait aurkitu dugula hitz bat, estali egiten duena hor elementu edo kopuru hori, ez da? Edo nolabait egon daiteken uste hori, nolabait esateko. Ekintzailetza eredu ez Nagorek egin digun, nolabaiteko bereizketa horretan, nun kokatzen zarete zuek? Nun kokatzen dira, Paul, jasotzen dituzuen eskariak? Bueno, nik esango nuke, bai gertatu dela hori, ekintzaileak, izan dudan niretzako denbora bat, ekintzaileak tratatu dira gauz berezi bat bezala eta enpresariak beste gauz bezala. Niretzako azkenean dana da enpresa, zein dan forma juridikoa berdin dio, kontua da aurrera emateko idea bat eta proiektu bat. Eta borondate hori da, hobeto ulertu behar duguna. Agian berriro joan behar dugu gure arbasoetara eta jakin izan du direla ekintzaile zorrotzak eta nekagabeak, ezta? Eta hori agian berreskuratu behar dugu eta zuk esaten zenun bezala ez dakit ondo gizarteak berriro ezagutzen ditun balore horiek. Porque azkenean da
bakoitzaren idea bat aurrera eramatea, ez bildur izan, erortzeko bildur hori aurre egin, eta gizarteak egin behar du horrei indartu eta lagundu. Bide hori lagundu eta gero ja ez dugu hainbeste sartu behar eztabaidetan zer dan hori ekaintzaile izatea, enpresari izatea, kontua da aurrera eraman proiektu bat, eta proiektu hori aurrera egiten badu gure ekonomiarentzako eta gure gizarteako beti ona izango da. Orduan. Badago, oso ezaguna den teoriko ekonomista bat dela Josep Luis Schumpeter, da 1953an idatzi zuen, esanez kapitalistak enpresa lapurtu egin diotela ekintzaileei. Berak ikusita Estatu Batuetako evoluzio industriala ikusi zuen hasieran zeudela batez ere ekintzaile zientifikoak, ez? Eta gero, bankoa sartu zirela eta soziedade anonima sortu zenean, lapurtu egin zutela enpresak ekintzaile, ez? Hori da ikuspegia nahiko klasikoa, ez? Baina, guk kokatzen gara barne ekintzaileetasunaren eremuan. Guk ikusten duguna da, ekintzaile izateko aukerak asko daude. Baina adibidez, badago ikerketa bat, oso ezaguna dena, 10 bide da izenez, ematen du euskaraz dela, baina indiar bat da, eta honek Harvardeko gradoko ekintzailetasunako edukia lantzeko ardura eman zioten, eta hasi izan aztertzen, berak zekien ezertaz, eta hasi izan aztertzen nondik nora jo, ez? Eta ikusi zuen, hor badago aldizkari bat, Inc. daukena izena, eta ateratzen zuen Inc. 500. Gaur egun Inc. 5.000 dena, eta da urtero, ontsa atera da, aurtengoa, zerrendatzen du, enpresa berriak da hauskunde handikoak, ez? Eta orduen, bera saiatu zen, galdetzen, ekintzaileek, nondik zetorren euren ideia, euren enpresaren sorreraren ideia, eta konturatu zen, euneko 71an, aipatzen zutela euren enpresaren idei berri hori zetorra lehengo lanpostuan burututako, ikustitako aukera bat. Eta bakarrik euneko 4,5 zen prozedura analitiko, ikerketa analitikoetan baten bitartez zetozen enpresak. Orduen, guk kokatzen gara, batez aukera horregatik, eta gero gure lan eremua delako, barne ekintzailetasunaren eremuan. Azken batean, enpresa barrutik sor daitezken negozio ideia berriak abian jartzea, aprobetxatuz, baliatuz, enpresa berak edo zuen kasuan ingurune horrek daukan ezagutza, aurre ikustitzaken aukerak, eta horrek berak daukan potentzialitate guztia. Hori da, 10 bidek egin zuen ikerketa horretan agertzen da, gutxienez persona batek behar zuela 15 urteko eskarmentua, ezaguera kontestual hori, merkatuan egonaz, idei horrik barneratzeko, ez? Eta horren, hor dago erronka, ez? Eguneroko bezeroekin kontaktuan, eguneroko aukereik erantzuna emanez, hortik barneratzen dira aukera horiek, ez? Hor ikusten dugu dagoela, gaur egun ere, aukera eder bat, ez? Askotan, bai mediotan eta bai telebistan, asko azpimarratzen da startup teknologikoak. Azkenean hori da, azkenean jakin behar dena da, bakarrik dela euneko 5 edo 4, ez? Adibidez, Frantzian euneko 4 da. Estatu Batuetan, garbi dagoena da, euneko 5 dela. Orduen, ekintzailetasunea oso fenomeno zabala da, eta hori da oso eremu zehatza, ez? Eremu teknologikoa. Horrek ordea behar badak kutsatu egiten du, ekintzailetza ororen gainean izan dezakegun pertzepzioa. Eta pentsatzen dugu ekintzailea dela, proiektu teknologiko, eta horrek guztiak inguruan sortzen duen mistizismo guztia, ez da? Txankleta duen ekintzailea, behar badak geure realitatearekin,
bat ere zerrikusia ez duena, nagore edo Beñat. Bai, nik hor, nabarmenduko nuke, lehenengo saiak ere marko denukela, zera, ez, diferentziatzeko zer den erakusten zaigun ekintzailetza eredua hegemonikoa dela startup teknologikoarena, hola zerbait jartzeagatik, eta ekintzailetza erreala. Eta ekintzailetza errealaren mundua, izango dena 95% edo gehiago, segurazki, hor zati handi bat gaina da oso ekintzailetza xumea. Oso xumea gure herritan eta auzoetan inkluso ikusten duguna, ez? Eta hori beti gelditzen da erabat alboratua, baina existitzen da eta oso zabala da. Baina hortik tirata ere, gustatu zait, bi ekintzailetza eredu horien zatiketa hori egitea zenik hala ikusten dut momentu honetan, ez? Dago startup ereduaren hori, ez? Irudi hori oso minoritarioa dena errealitatea, baina saltzen dena zera izango galiz bezala, ez? Guztiok egin beharko genuken bidea, eta gero dago ekintzailetza epeluzeko ekintzailetza. Ni gu bentsat hor kokatzen gara, eta gu deitzen diogu guretzako gure kooperatiba gure bizitza proiektua da. Hau da, gure helburua bizitza guztian alba dugu kooperatiba horretan lan egiten segitzea. Eta hori nik uste galdu den elementua da. Kooperatiba sortzen duzu, zure inguruan, zuretzako autonomia ekonomikoa lortzeko, zure ingurua hobetzeko, baina ere epe luzean lana egiteko, ez? Eta hori galdua eta nik uste berreskuratu behar da. Eta ondo dago nik uste gero eta gehiago konfrontazio hori ematea, ez ereduen arteko konfrontazio hori zen. Nik uste Euskal Herrian elementu bat baldin badago da justo bizitza guztirako ekintzailetza horrena, ez? Kooperatibak izan direna kasu batean, eta gaur egun ere gehiago sustatu ahal izango litzakena, ez? Orduan, nik uste garrantzitsua da hor egitea zen. Lehengoan, atzo uste, irakurri nuen, eran egun, Euskal Herriko oso enpresa interesgarria gure sektorean lan egiten duna, teknologia berrien sektorean lan egiten duna, zen hau ez da sektore kontua. Sektore ezberdinetan egon daiteke eredu bateko besteko ekintzailetzak. Erle Roboticsek saldu dio bere, bertan sortu dutenek, saldu dute enpresa kanpo kapitalari, ez? Eta hori albiste on bezala saldu da, niretzako ez da albiste ona. Ez sektorean gabiltzan ontzat, ez Euskal Herrian bizi garen ontzat. Zen azkenean da, hemengo ezagutza eta hemengo kapazitatea kanpora saltzea, ez? Orduan, baina hori da startup eredua. Hau da, talde batek azkar finantziarizatuta, hau da, kapitala sartuta, epe motzean horti rendimentua ateratzea, hori da startup eredua. Hori da nahi duguna Euskal Herrirako eta gure herritarako, ni behintzatez. Eta horretarako, beste ereduak lantzen hasi eta jarraitu beharko dugu. Ereduaz baino gehiago agian hitz egin beharko genuke ekosistematz, ez da? Ze aukera hori bat bada, beste aukera batzuk ere badaude, baina nola uztartu horiek eta ze helbururekin bat ala bestea sustatu, ala nola, batera eta bestera hori. Ni, Beñatek komentatzen duenatik tiratuta apur bat, nik bai ikusten dut gu inbertsore sare bat gara azkenean, edo kudeatzen dugu, inbertsore sare bat kudeatzen dugu, eta naiz eta gure eredua startuparen eredua izan, eta egia da etortzen zaizkigun startup asko ja pentsatzen ari diren beraien exita zein izango dan, eta nori salduko dioten, hori egia izan da, baita ikusten ditugu eredu, ez dakit nola esango nuke, sostenibleagoak edo beste modu bateko ereduak, ez? Eta era berean, inbertsoreak ere askotan, naiz eta normalean sartu ataratzeko egiten duten, askotan ikusten dituzu bi proiekturen aurrean, biak gustatzen zaizki eta gertatu izan zaigu. Inbertsoreak bi proiektu ikusi, batek irteera edo exita oso argi eduki, beste batek herrigintzan gehiago idea hori edo herrigintzaren ideia eduki, eta azkenean esan, nagore, hau pelotazo bada, ni ez nago hor, ni beste honetan nago, nik herrigintza egin nahi dut. Eta hori ere, eredu hori ere, landu egin behar da inbertsorearen aldetik, ez? Ze azken batetan, gure inbertsorea, guk sarean daukagun inbertsoreak, oso hasierako faseetan inbertitzen du, eta azkenean badauka nolabaiteko
generosidade punto hori ez, fondoak behar bada ez daukatena. Orduan, nik uste dut hortik partitzen badugu, hor daukagula bide bat egiteko oso interesgarria izan daitekena nolabaiteko ekintzaile sostenibleagoak edo bertan garatzen diren ekintzaileak generatzeko, ez? Eta beste galderan, nik hausnarketa bat daukat, ni ekintzaile izan naizen edo enpresa eduki dudan urteetan, eta 10 urte izan dira, nik hitz egiten nuenean, adibidez, familia inguruan, kooperatiba munduan lana egin duen jendearekin, eta horrela, eta beraiek kontatzen zidatenean, nola sortu ziren kooperatibak orain dela 40 urte, eta ikusten nuen nire eredua, eta esaten nuen, ze hurbil sentitzen naizen pertsona horietaz, ez? Eta orain enpresa handiak dira, nireak ez zuen aurrera egin, baina hor badago nolabaiteko ikasi beharreko zerbait, ez? Ekintzaile horien gandik. Orain enpresa dira eta enpresarioak dira, baina momentu hartan ekintzaileak ziren, ez? Edo, hasi egin ziren. Eta hor, guztiz ados nago Paulek esaten duenarekin. Osea, berdin zait zer dan, edo nola deitzen dugun, baina enpresak dira azkenean. Txikiagoak, edo handiagoak, gazteagoak, edo zarragoak. Baina enpresa dira. Eta zuen esperientziatik, eguneroko zuen zerreginetan hartu eman asko izango dituzue inguruarekin, batera eta bestera, esango zenukete ekintzailea dela Euskal Gizartea gaur egun, bale arrantzako garaiak utzizkioztik, forora hurbiltzen dena, handik useintzen duzuna, Paul, ekintzailea gara, galdu dugu, sekula izan aldugu? Nik nahiko ikuspegi eskorra daukat. Nik garbi dakotena da, orain dela 10 urte, Euskal Gizarteak askoz eta ekintzaileagoa zela. Adibidez, aipatzen baduzue ikerketak, azkenengo GEM estudioak adierazten duena da, Euskal Herriko ekintzaile aktibo adierazlea, tasatae, uneko 3,4% da, ez? Orain dela, 2008an, 6,9 zen. Ikusten baduzu, adibidez, barne ekintzaileetasunaren adierazlea 1,4 da. Orain dela 2 urte, Espainia mailan 1,8 zen. Orain dela 6 urte, 3 aldiz handiagoa zen. Hori zen nahi du, krisialdiak kriston eragina izan duela gure portaeran, oso konservadoreak bihurtu gara. Adibidez, datu bat dago, CISek egiten du azterketa, hainbat azterketa egiten ditu, dakigun bezala, baina bat egiten du, adibidez, zer nolako gogoeta daukan, kasu honetan, Espainiako biztanlegoak euren kabuz lan egiteko. Orain dela 12 urte, 49%ak esaten zuen bere ogibidea bilatzeko bere kabuz ikusten zuela priori bezala lehenengoko aukera, ez? Gaur egun hori 17%ra jaitsi da. Horzen nahi du 20 puntu baino gehiago jaitsi dela ekintzaile gogo hori. Eta nire ustez, bai ekintzaile orokorrean eta bai barne ekintzailean egondala oso beherakada nabarmena. Bat egiten duzu horrekin, Paul? Nik esango nuke izan garela, baina nolabaiteko borondate hori gehiago esnatu behar dugu. Datuak hor daude eta nik usteet hobetzeko bide luze bat badugula. Agian momentu honean gaude, sortzeko berriro zuziri hori, baina nik uste hobetzeko bidea badugula. Baina ez dut uste dala zerbait sortu behar danik, baizik eta esnatu behar dan. Gure gizartean hori nunbaiten dago, eta hori esnatu egin behar du. Eta horregatik esaten nuen, hau tema honek modu baten moda bat izan baldin bada, baina moda horren eragina da erakunde gehiago
tema honen gainean nolabait kezkatuta baldin badago gaude, inguru bat eta giro bat sortzen ari gara hori hobetzeko. Nik uste gai honetan, eta azterketa egiteko ikuspegia pixka zabaldu egin behar da ere, eta guk behintzat ekintzaritza sozial eta kolektiboaren ikuspegitik, eta euskeraz lan egiten dugunez, ekintzaile hitzak berak ematen digu ikuspegi zabalagoa. Igual gaztelerazko emprendedoreak ematen ez duena, ez? Hemen ekintzailea mota askotakoa izan da, eta gizarteak izan dituen beharretatik abiatuta proiektu asko egin ditu, ez? Ikastolak, euskalgintza, euskal prentxan oinarritutako proiektu pila, egin direnak eta askok gaur egun irauten dutenak, eta gaur egun dagoen olatu berria ere, jendartearen beharrak asetzeko, nolabaiteko jendeak duen antolatu beharra, ez? Eta hor daude, Fiare edo Goiener, hemen gaur gaina hemen daude horko kideak, eta nik nahiko nituzke hor kokatu, ez? Momentu ona daukagu, ekintzaritza sozialerako zen beharrak handiak dira, eta estatuak ez du erantzuten, guk sortu beharko ditugu egitura sozial berriak, ez? Eta hortan ari gara, momentu ona da, baina egia da jende asko falta dela, eta nik hortan bai gizartea orokorrean nahiko kontserbadore ikusten dut. Nahiko kontserbadore, zeren ari dira sortzen izugarrizko proiektu interesgarriak, arlo sozialetik jendarteren beharrak erantzungo dituztenak, eta ikusten dut, askoz indar gehiago jarri ahal izango genukela horretan. Eta horregatik nahi esparrua iriki ez bakarrik enpresaren ikuspegi horretan gelitzeko. Ekintzailea hemen badelako askoz gehiago, eta niretzako lehen esan da denak enpresa dira, forma juridikoak ez du inporta, baina forma juridikoak inporta du, eta zer egiten duten ere. Eta hortik atera zer egiten duten, zertarako, ze behar asetzeko, eta hortik ateratako onurak ere norentzako diren. Orduan, hor kokatu nahiko nuke ere ekintzailetzaren eztabaida hori, eta ez enpresarenean bakarrik utzi. Nik bi gauza komentatu nahi nituzke arlo horretan. Nik bai uste dut kulturalki herri ekintzaile bat izan garela, bainatek esan dituen hainbat gauza gainera oso garrantzitsuak dira, edo hor daude. Baina bai uste dut azkenengo urteetan nolabait akomodatu egin gara, ez dakit hori da nitza, baina bai ikusten ditut gerozta ekimen gehiago eskola inguruan ekintzailetza nolabait lantzeko, ez? Eta lehengo egunean Diario Baskoko halako jardunaldi batetan izan ginen, eta alde batetik startup mundua lantzen zuten eta enpresekin erlazioa, baina beste alde batetik eskolak eta eskolen inguruan dauden ekintzailetza jarduerak edo ekimenak lantzen zituzten, da hori oso interesgarria iruditzen zait. Gaur goizean edo ez dakit atzo Vital Kutxak duen beste, Vital Fundazioak duen beste ekimen bat komentatzen zuten eskolen inguruan baita edo ikastolen inguruan nolabait ekintzailetza lantzeko, ez? Gauza horiek oso garrantzitsuak iruditzen zaizkit. Eta gainera hor dago bidea, ez? Azkenean gure gazteak edo gure umeak hor mentalitate horretan edo pentsatzeko modu horretan sartu behar ditugu, ez? Eta gero, jemek lantzen duen ikerketa horretan, nik interpretazio bat egiten dut, zure datu horiek kontutan eukita, ez? Eta da, egia da, enpresen defizit bat daukagula edo enpresa sorreren defizit bat daukagula, azkenengo bi denboraldiak analizatuta, eta niri horrek nolabaiteko interpretazio bat ekartzen dit, eta da, zer gertatzen da porrot egin duten ekintzaile edo enpresa hoiekin, ez, edo ekintzaile hoiekin. Eta nik uste dut hor, lan bat edo bide bat dagoela egiteko oraindik. Ze azken batetan pertsona hoiek nolabaiteko ikasketa badaukate, ez, bidea egin dutelako. Eta askotan ez diegu bidea erresten berriro ekintzailetza munduan sartzeko, ez? Eta behar bada horiek interesgarriak izan daitezke, ze azken batean ikasi egin dute aurreko esperientziatik. Orduan, nik hausnarketa hauek egiten ditut. Askotan aipatzen da elementu hori ere, eza, ekintzailetza eta porrotaren kudeaketa.
Ze buruan sortu dugun edo sortu den edo nagusi den irudi behar bada faltsu horrekin ez bakarrik startup eta teknologikoa, baizik eta arrakasta handikoa, gainerako guztia ez da kontemplatu ere egiten ekuazioan sartzen dugunean, eta horrek behar bada desitxuratu egiten du errealitatea zalantzarik gabe, baino motivatu beharrean agian desmotibatu egiten du ekintzailetza zera hori, ezta? Aipatu dituzu ekimen konkretu batzuk, eta gai hori ere ekarri nahi nizueke. Era guztietako ekimenak dauden gaur egun, ekintzailetzaren inguruan aurrekoan, sare sozialen bitartez desiente zabaldu zen esaldia, esan ez, gaur egun enpresa handi bat baldin bazara eta inkubadora espaldin baduzu, ez zara inor. Naita ez, izan behar duzu zerbait horren inguruan. Publikoak eta pribatuak, era guztietakoak, hezkuntza arloari eragiten diotenak, edota, maila batetik aurrera, ekintzailetza proiektuak babestu egiten dituztenak, era guztietako lantresnak. Zuen gogoetan nahi nuke horren inguruan. Nahikoa da, ongi enfokatuta daude, zerbait falta da, ze lantresnak era guztietakoak ditugu. Arlo publikoan ikusten baldin badugu, ikusi genitzake erakunde desberdinak, eta hor lantresna edo lantresnen erramientakaja handi bat ikusiko genuke. Nahikoa da, utxuneak ditu, gaur egun ekosistemak eskaintzen dituen tresna horiek? Nire ustez, egia da gauza asko egiten direla, baina ikusten dugun bezala beharrak oso handia dira, ez? Zuk aipatzen duzu adibidez ekosistema konzeptua, ez? Guk gure kongresuan, ekainan egin genuen kongresua, eta horretarako, zegoen atal zehaz bat zela antolaketak eta ekintzailetasuna, ez? Hore, ekintzailetasunaren arloan guk garatu genuen ponentzia, eta egin genuena zen azterketa bat hausnartu, azkenengo 5-6 urtetan egin izan dugun lana, ez? Orduen, ze gertatzen da, ekintzailetasuna aipatzen denean eta berrikuntza aipatzen denean, azkenean ematen zaio ardurazko ideiari, ez? Orduen, ikusten duguna da, hainbat ekimen daudela eta evento asko enpresak ideiak sortzeko. Baina jakin behar dena da, ekintzaile prozesua oso gogorra dela, eta 10 ideitik bat bakarrik aterako da aurrera, ez? Kontuan hartu behar da adibidez, Estatu Batuetan 1980 urtetik 2000 arte, venture capital egindako inbertsioak bakarrik 25% zela aurrera. Hori esan nahi du, daudela jende bat, egun guztia ikusten ari dela ideiak eta ideak, eta eurak egiten dute euren apostuak, eta bakarrik 4tik bat ateratzen dara aurrera, ez? Orduen guk ikusi duguna da, ez dela bakarrik ideien arazoa baizik eta gero, horren atzetik dagoela prozeso nahiko gogorra eta latza. Eta orduen, guk ikusi izan duguna da, hemen aipatu dan bezala, hor dagoela esperientzia bat, persona bat, ekintzaile bezala abiatzen denean, hartzen du esperientzia. Eta orduen, hori aurreraz badi joa, esperientzia hori galdu egiten da. Eta orduen, guk adibidez, korporazio bezala ikusten duguna da, ezaguera hori nolabait kodifikatu egin behar dugula eta gero edatu, ez? Gero baita ikusten duguna da, ez daudela, tamalez, jende asko momentu honetan prest ekintzaile izateko. Eta orduen, jarri behar dugula abian, hainbat ekimen, persona, ekintzaile izateko greina duten enpresak, personak identifikatzeko. Eta gero baita ere, nolabait edatu ezaguera, ze bestela, sistema bezala ez dugu aurrera egiten, ez? Eta gero, beste gauza, ekosistema aipatzen denean, nire ustez, askotan, egiten duguna da, kanpoko irudiak barneratu, ez? Bete aipatzen dugu, Estatu Batuetako irudiak, edo bestela Israel, ez? Baina, esan beharra dago adibidez, Israeleko, ni joan zen abuztuen irakurri nuen liburu bat, eta idazlea zen Israelgo venture capitaleko sistema antolatu zuen arduraduna. Bera oso eskorra zen Israeleren sistemari buruz, eta esaten zuen
irrali geratzen falta zaila zen komerzialitzeko almena. Osa, eurak garatzen zutela idei asko, garatzen zutela enpresa asko, baina ia gehienak ametzen zutela Amerikarren eskutan. Orduen, eurarentzat oso baliabide aldetik eta idei aldetik hemorragez izugarria zela. Zatek azkenean irralek ez zuela, zuela aipatu duen dezela, lanpostuak ziren geratzen irralen, joaten ziren estatu batuetara, ez? Orduen, gure ustez, egin behar dugun lana da, jakinean, bidea oso zaila dela, gure eredua propioa garatu, ez? Paul, nik ikusten duzu. Nik kasu honetan mensaje positiboa bat bialduko nuke. Nik uste dut baditugula osagaiak. Batzutan nahi geha osagai hoien bila eta joaten gara kanpora eta saiatzen gara ikusten zein diren beste ekosistemen osagaiak. Nik uste dut ikusi dugunakin harro egon behar gara ze giroarekin, ze giroa dugun eta ze osagaiak dituen gure giro hori. Eta nik uste dut alde bartetekan hori balorean jarri behar dugu eta harro egon behar gara. Hori ona baldin bada, igual falta zaigu osagai hoien konexioa indartu. Gure arteko harremanak indartu eta sendatu egin behar ditugu. Jakinda osagaiak ditugula, hori indartzen badugu, seguru aski gure giroa, ekosistema hori edo niri gehiago gustatzen zaidan giroa nolabait indartu egingo dugu. Ni guztiz ados nago Paulekin. Uste dut instituzio publikoak denbora daramatela ekintzailetza sustatzen, arlo edo eredu ezberdinetan. Hobetzeko aukerak beti daude, ezta? Baina uste dut lan ona egiten dutela. Eta instituzio pribatuetatik, erakunde pribatuetatik, hor bai uste dut oraindik lana egiteko dagoela, naiz eta korporazio edo enpresa handiak nolabaiteko lana egin arlo horretan oraindik bidea dago horre egiteko. Osea, ez dakit oraindik guztiz argi daukaten beraien estrategia ekintzailetzarekiko zein dan, guri enpresa handietako ingeniariak hurbiltzen zaizkigu sarera, beraien ideiekin eta ez dakite enpresa barruan nondik joan, nora joan, hori nolabait barne ekintzailetza prozesu bat bezala lantzeko, orduan kanpora doaz, orduan hor badago lan bat egiteko, ez? Baina ni guztiz ados nago Paulekin, azkenean behar dana da guzti hori nolabait batera lan egiteko aukera, elkarlana egiteko aukera eukitzea, ez? Bai, instituzio publikoak, pribatuak, fundazioak, kooperatiba gintzan dagoen jentea, ekintzaile sozialak, horiek danak batera nola lan egin dezakegun, eta horretarako, hainbeste ekimen martxan hasi gara jartzen, ez? Behar bada, oraindik startupen munduan gaude, eredu horrekin gaude, baina bai uste dut garrantzitsua dela danon artean ezagutzea zeintzuk gauden, ze askotan gertatzen zaiguna da, ez dugula elkar ezagutzen. Eta horrelako ekimenak adibidez garrantzitsuak dira, ze nik ez nuen baina ezagutzen da Mikel ere, ez? Baina orain ja ezagutuko ditut eta ziur beraiekin kontaktuan jarriko naizela. Eta hori garrantzitsua da. Nahikoa da, soberan du zerbait, falta du? Guk, ni pixka negatibo naiz aldetatik. Ez guk sustatu nahi dugun ereduan utxunea izugarria delako. Eta lehen hasieran aipatuet guk kooperatiba sortzen saiatu ginean ez genula inolako laguntza, inolako ez da egia, zen ez elkarlanen laguntza izan genuen, kooperatiben federazioa daukan kooperatiba sortzen laguntzeko eta oso eskertu gabe eta gaina lan ona egiten dute. Baina nolabait azitegiaren ideia horretan edo territorioan txertatutako elementuen artean utxunea handia da eta horri izugarrizko papera jokatzen dute adiez garapen agentziak, ez? Garapen agentzietan ez da eredu kooperatiboa sustatzen orokorrean. Egia da, azken urtetan, justu hemen Hernanin, Bergaran eta Oarsoaldean hasi dela bidea, baina hasi besterik ez da egin, zeren utxune handia da, orduan horretarako ere
behar ditugun tresnak sortu egin behar ditugu zen. Eredu ezberdin bat egin nahi behar behar dituzun tresnak ere moldatu behar dituzu zure eredura, eta askotan ez da erresa, dena zerotik hasi behar da, eta enpresa sortzeko edo bideragarritasun plan bat egiteko tresna berak ere elementu ezberdinak behar dituzte, ez? Eta hori kostatzen da asko egiten, ez? Zen guretzako hazitegi baten edo bibero baten lana ez, 3 parteta manatzen da, bada teknikoa, hori garapen agentzia bakite egiten orokorrean. Beste bada, akonpainamendu humanoarena, zen hori batez ere bai, edozen enpresan esango nuke, baina kooperatiba batean bereziki garrantzitsua egiten da, azkenean lantalde baten kohesioa ere landu behar delako prozesuan bertan, prozesua gogorra da eta gainera kohesioa mantendu behar bezu, bere lanak izaten ditu, eta gero dago, bidea egiteko interkooperatibismo sare bat eskura izateena, dituzun behar guztiak asetzeko, finantziazioa izan daitekeena, elkar finantzatzeko bertan egon daitezkenen artean, nolabaiteko merkatu propioa sortzeko beraien arteko zerbitzuen artean eta beste bat oso garrantzitsua, eta lehen aipatuen porrotaren kudeaketa hori ere modu sozialean egiteko, hau da, kooperatiba bat ez bada aurrera ateratzen, bertan formatu den jendea nola jaso, Mondragonek urtetan ondo egin duna, besteen artean absorbituz hor dagoen ezagutza hori, horrelako bideak ere sortu beharko dira etorkizunean, eta guk apostu egiten dugu batez ere kolaborazio publiko kooperatiboaren alde, albalitz, territorio bakoitzean egotea bertako entitate publiko eta kooperatiben arteko kolako sare bat hori egin ahal izateko. Amaitu egin behar dugu berehala, baino ez dugu aipatu eta ezinbestean aipatu behar da. GEM edo bestelako azterketek osongi kontatzen digute zein den perfilaz, adinduen, uste baino zarxagoak direla gaur egun ekintzaileak, behar bada irudi horrekin bat ez datorren beste elementu bat, adinez ez dira gazteak eta ez dira nahi da etxankletadunak. Ez dakit kontatzen digun ze hizkuntzatan diharduten. Ez dakit hizkuntza baden ekintzailetza, giro, ekosistema, espazio honetan, aintzat hartzen ari den elementu bat, ala izan beharko luken. Nik bota egin nahi dizuet gogoeta hori. Bueno, nik alde batetik aipatu nahi nuke lehengo asteko gauza, eta nik uste tona dela jakitea, nola adegi, geroa eta elkargiren bidez argitaratu den funtz bat. Niretzako, eta zure galderarekin lotura, da Gipuzkoan sortutako kapital bat, Gipuzkoan gelditzeko kapital hori. Eta orduan, jakinda horrek dituela, nire ustez gutxienez bi gauzana bat dala, irudi bat kolaborazioaren irudia. Geroa dala, adegi dala, elkargi dala, eta beste entitate ere badaude inguruan, eta jakinda Gipuzkoan sortutako ideia bat dela, Gipuzkoan gelditzeko ideia bat dela, agian hizkuntzarako ere errestasun bat izango da. Bakarrik aipatzeko. Esan behar dago, nire ikuspegitik, ekintzatasuna garatzeko orduan dagoela kriston asketa hizkuntzaldetik. Adibidez, guk oso garrantzia handia ematen diogu ikerkuntza arlo honetan, eta adimen lehiakorra, teknologikoa deitzen zaionari, eta hori guztiz inglesez dago. Europa mailan ez da egiten ikerketarik arlo honetan, iturri guztiak Amerikarra dira, eta orduen guk adibidez dago sare sozial bat, Mondragoen dagoen sare soziala handiena, elkarbidea duka izena, eta han jartzen ditugun edukien nuko 70% inglesez dago. Gero, bai gauza asko, edatzetakotan, ekin bat egiten baduzu, bai, euskeraz eta erderaz egiten dira, eta, pena betik euskeraz eta erderaz. Eta gero, kintzaile bat etortzen bat zaizu, eta, azkenean bere hizkuntza euskaraz egiten bada, zerbitzu hori, arreta hori euskaraz ematen da. Gero, dagoen arazoa da, formakuntza arloan, dagoela arazo bat, zetik, guk adibidez, daukago ekimen bat, hautengo arazo bat jarri nahi nuke mai gainean, ez? Daukago ekimen bat daukela izena elkarrekin etorkizuna eraikiz.
egiten duguna da, 15 gazte hartu, euren ikasketak amaitu ondoren, eta ematen dugu aukera 6 hilabetez enpresetan barne ekintzailetasun proiektuetan parte hartzeko. Eta gero ematen dugu formakuntza. Formakuntza hori erderaz dijoa. Eta segatik dijoa erderaz, bai eurak, ebenuko 50 gutxienez erdelduna dira, askok Bilbo ingurukoak, eta gero baita ere tutoreak, tutoreak etortzen dira baita ere formakuntza horretara, eta batzuk ez dakite ia erdera bez. Osa, adibidez, daude 3 persona, 12 enpresa daude, 15 ikasle, eta bat da Nueva Yorkekoa, beste bat Ipar Irlandakoa, eta 3. Baloniakoa. Orduen, daukagun arazoa da, daukagulan kriston nasketa, ez? Lehen esan dugun bezala, era horretako ekintzailetza proiektuak, nun beren testu ingurua nazioartekoa den behar bada hor bada auzi berexia, ez? Baina beste irakurketa batzuk ere izan ditzake horrek, ez da? Berton sortzen diren enpresetan zein den lan hizkuntza. Gurean adibidez, Talaios kooperatiban lan hizkuntza euskera da. Eguneko egunean esango nuke. Barrura begira. Ero kanpora begira, bezeroen araberakoa ere. Baina guretzako, gaina, 4 urte eramagu eta gure estrategia ere, azte estrategia, xumea denez eta epe begira da luzekoa, guk apostu bat egin genuen, eta izan zen, gure jardunaren gehien, 80% euskera egitearena, teknologia berrien munduan. Zergatik, oso hasieran 3 pertsona ginen, oain 6 denak euskaldunak, baina ikusten genuen gure sektorean erreferentzialtasuna irazteko, eta gu medio gutxi genituenez gure estrategia zen erreferentzialtasuna lortzearena, eta ez olako kanpaina handiak edo egiterena, ikusi genuen euskera baliagarri zitzaigula erreferentzia azkarrago izateko. Hau da, erresago zitzaigula teknologia berrien munduan. Toki bat egitea euskeraz, gazteleraz egiten haste baino zen gazteleraren mundua, asko zabalagoa da eta asko eragile gehiagorekin kokatu behar dezu. Baina euskeraz, gutxiago egotean ere momentu horretan, erresago zitzaigula eta hori izan zen gure estrategia eta mantentzen dugu. Eta interkooperatibismoa iterako orduan, Olatukopek ere euskeraz funtzionatzen du. Dokumentu guztiak euskeraz daude eta guk premisa jartzen dugu. Jendean nahi duen tokikoa izan daiteke, ez du Euskal Herrikoa, kanpokoa ere izan daiteke, baina gurekin interkooperatu nahi duen enpresa horretan pertsona batek behintzat euskaraz jakin behar du, zen gurekin harremantzeko modua hori da. Hor kokatzen gaitula oraindik txikitasunean, bai, baina epe luzera ikusiko dugu. Gure kasuan, gerozta proiektu gehiago inglesez etortzen zaizkigu. Baina bai aurkezpenak, bai negozio planak, azkenean startup munduan zaudenean, internazionalizazioa bapatekoa izaten da, 0. momentutik hasten da. Nik beste gauzat pentsatzen duen. Euskararen gaia azkenean dago oso lotuta zure hezkuntza nola egin dozun, zure unibertsitatera joan bazara eta zure hezkuntza euskeraz bada, nik bai ikusten ditut ekintzaileak gure prestaketa prozesuetan beraikin euskeraz egiten dut eta niretzako oso interesgarria da eta asko pozten naiz. Baita konpromeso pertsonala ere badago hor, tartean, ez? Baina azkenean merkatuak agintzen du, eta merkatuak, zuen kasuan adibidez, oso estrategi klaroa daukazue, eta ikusi duzue hor, eremu bat daukazuela teknologia eta euskera munduan, eta fenomeno. Beste kasu batzutan beste izaten hain erreza, ez? Eta hain evidentea. Baina guk gehien bat inglesez. Edozein kasutan ikusita jarduera ekonomiko sozialean ekintzailetzak duen eta izango duen posizio zakit zentrala, baina garrantzitsua bai behintzat eta horrek gero gizarteri berari ere zer transmititzen dion, ezin dugu mai honetan zehatu ez da, baina balegoke horretarako ere aukera agian horrengo maikoei utziko diegu hauzia, jardezaten edo ia heltzen dioten, baina bada haintzat edo kontuan hartzeko gogoeta bat ez da, noraino beste jauzi honetan euskarak zer egin dezaken, esan dugu, elefantea izan ala ez izan,
lanaren munduak baduela, zerregin importantea, ez bakarrik aberastasuna sortzeko, baizik eta baita ere, euskeraren bizi beharritze, normaltze eta prozesu horretan. Esan bezala, ez daukagu guk orain gai hori heltzerik, denbora agortu egin dugulako, justu gainera. Paul Nagore, Beñat eta Mikel, mila esker, eskaini dizkigutzuen elementu eta gogoeta horiek guztiengatik egun osoa izango dugu jarraian, horri heltzen jarraitzeko, beraz, eskerrik asko. Zuei ere bai, atentziagatik.